Arratsaldeon dizuela pilota zaleok, berriztik Bizkaian gara gaur, eta bi partide ikusi ahal izango dituzue, lehen da bizikoa lauterdiko promozio txapelketako lehen finalerdia. Gaur jakingo dugu promozio mailan finaleko lehen biziko pilotaria zein izango den. Aspeko bi mutil gaztek jokatuko dute elkarren kontra, oso ezaugarri eta doain desberdinak, bestelakoak dituztenak biak ere. Alde batetik Julen Egiguren Azpeitiarra, bestetik Odei Esposito Astigartarra. Eta ondoren berriz, binakako norgehiagoka agitz polita daukagu. Iñaki Artola eta Aimar Morga Etxebarria izango ditugu Larrazabalen eta Arangurenen aurka. Abel Barriola, arratsaldeon. Arratsaldeon, Xavier, eta pilota zale guziri. Bueno, lehen da bizi, lauterdiko finalerdia, bata Egiguren oso oso pilotaria, goiti berako pilotaria, teknikoki egokia, gauzak zuzen eta egoki egiten dituena, eta bestetik berriz, ba, hori egonkortasun gutxiago, baina indar ahal eta esplosibitatea hundiko mutikoa. Halaxe da, zuk ezin jo besan dozo, ez? Azkenen, ba, bueno, urren urtetan zuzen bide, ba, hemen daude finalerdietan, pilotari hauetako bat ikusiko du, goren mailan, lauterdin, urren urtetan horri biliko da, txapele irabazten duenak aukera egiko du, beraz, oso partio garrantzitsua, eta bai, bi pilotari ezberdin esango nuke. Bat, azkar laburbiltzar abiadura hundia ematen diona, Esposito eskuin horrekin eta zulo hundiak irekitzen dituena, Xabier, gantxo hori ere gero eta hobekio funtzionatzen du bere gantxo horrek, eta beste batetik pilotari oso osoa, ez? Nola bat esaterren, oso kompletoa esaten den bezala. Egiguren postura guztia ditu, ja esperientzia ere badauke, ia dena ongi egiten du, abiadura gutxi xio, baina ikusteko partio izanen da, nola ez? Eta gero binakakoa ere, agitz polita. Elena Azpeitia, arratsalde hon dizula. Arratsaldeon denoi. Ba, Xabier, pasaren urtean gaurko egunez hementxe izan ginen, berrizko pilotaleku dotore eta goxo honetan, eta oroitzapen honak izango ditu, orain kantxan berotzea ariketak egiten ari den Julen Egiguren hementxen jokatu zuelako pasaren urtean ere promozio mailako lauterdiko final aurrekoa, orduan txapeldun zen Bakaikuaren kontra, eta irabazi eta finalerako txartela hementxe lortu zuen Azpeitiarrak, bere bigarren finala izan zen pasaren urtekoa, eta saiatuko da urten hirugarrena izan ten Expositorentzat aurrenengoa litzateke pasaden urtean final aurrekoetan erori egintzelako. Dirua, esan digutenez, bueno, garbi xamar ez dakit, baina beintza joera Julen Egigurenen alde. Eta ez dakit ikusiko duzuen, baina nere atzetik jendea sartu eta sartu ari da, eta nik uste dut gaur giro beroa eta ederra izango dugula berrizko pilotaleku honetan. Lehen da biziko norgehiagokari heldu aurretik, egin dezagun untxarte labur bat. Egiguren bosgarrena, Azpeitiarra, Eibarko Astelena pilotalekuan egin zuen debuta duela lau urte, Esposito Astigartarra. Debuta Tolosan egin zuen iaz. Lauterdiko promozio txapelketako partidan egin zuen gainera debuta. Jon Alberdiren aurka eta lehenbiziko parte hartzean finalerdietan sartu zen. Eta urten ere, hemen da, lau oberenetan. Iker Egiguren da Julenen botileroa, Xavier Barandiaran Espositorena, Txaber Zabala eta Ibon Aiesta. Epaile, pilotariak izerdia lehortu, azken tragoska egin. Bai, bai, bai. Zuzenien bera jondek. Azken aholkua entzun eta... Bai. Venga, eh? Ordoaz. Eta kizkera egiten mazau, pero... Ze, atento zuen. Oza, ale, dik gozu, gopelota hona etor gozu. Asi que, hor atento eta alima iz. Venga, eh? Asi datik. Bai, eta zuk esan bezala, azkeneko momentun, ba, hementxe botileroak ere, azken aholkuk ematen. Anai Ikerrek esan dion bezala, ezkerra bilatzen bai oso urrengoan erne. Eta halaxe da, indargunetako bat Espositok eskuinoi behitauke. Sakatu, abiadura hundi ematen dio, boterare bai, gero eskuinekin badauke, kolpe bat ere bai oso berea dena, besagain, hortik ere indarra hundi ematen dio, bolea apartado.
ezkerrakin geixo kostatzen zaio, hor mugitzea eta baita abiadura emateare, motxagoa da nola bat esatearen. Eta ez zekidutzen nahiko duenik inondik inora egiguren darrak, ba hor eskuin hori atera dezan. Venga, venga. Zer jo, dei? Venga. Eta bestalde hoxe, eh? Gaur aurten Salaberriekin ikusi duna, lehen urten Romeo Zuamailako lauterdiko irabazi, eta bida, aurten ez du suerterek izan, baina liga eska horretan urrutiko txari irabazi ondoren Oilarren tarten sartu da, eta gazte hauek hoxe bilatzen due, honenen artean buru esartzea, hor. Lehenbiziko sakea urdin espositorentzat. Aurrera joteko keinu, eh? Sakea geiztoa, baina zeinen hori ikusi dion. Golea bizia. Ireki egi gurenek. Ordo, eskuin horrekin. Uf. Bien ematen dio. Handia ematen dio, bai. Oso, oso bizia, oso altsua du eskuin hori. Pelota zura una jotzeken bakoitzian, atento aurrea. Venga, eh? Eleante horre, venga. Eta tanto oso nahi jokatu dute. Bai, biek, eh? Egi guren berak ere errestotik hasita osongi utzi dio. Hor pilotaka da bi aldizindo, pilotaka da on bat jo duen bezala Espositok, arrisko ondirik hartu gabe, baino airen bile, bolean bile, horranketara jotzeko. Sake gurutzatua, abiadura mundian azpi-azpitik. Eta egigurenek eskuen erki sartu du, baina goiko txapara, bi eta us. Hau ere gora joan zaio, baina hau ere azpiti zetorrena eta eskun ongi sartu izan du da. Eta hoxe da, lehen partidu hasieran aipatu dozo. Zuzen biden ala ematen do egiguren oso pilotari posture guzik ditu. Normalen, oso zuzen jokatzen duen pilotari da, zuzen esan nahi dut aurkariri opari gutxi do, erregalo gutxi iken dio. Hori denagatik, beste gauzen arten favorito nik uste horregatik atera dela egigure. Luzeraren nik uste beste berne bat, ematen duela partiu luzera. Baina... Sakez bi segidan egin ditu orain, eta azkeneko hau, denetan beldurgarriena. Sondo! Baina, hoxe, honek eskuin oso bizia daukela, irusake hon, eta gero hor, pilotaka da gutxitan, tanto apuskatzeko gai da Esposito. Hau beldurgarri. Bai, bai, bai. Ehun gorri oraindik ere. Eutxi martzaio, Espositon eskuinen esplosibitate horreri, ta ez da erresa. Orain luzeago, eraman Julenek. Olea. Bolea luze indarrean, beste bat, oinetara. Pumpairez hemen azpeitiarra, Pumpairez astigartarra. Man, Aurreratu eginda, txokoan, Zabalera abiatu da azpeitiarra, eta gero okerra zuzendu nahi izan duenean. Edo norantza aldatzeko alinia egin duenean. Lehenengo ezkerra bihatzen. Irrist egin du. Porque erdien zeu jarrita eskuiz aide dominatzen. Orduan ezkerra bihatzen mazau, no, gu jungaitu dominatzea. Zaldek. Venga, ondo aia izta, lautauz gutxi guaindik. Hau guriak, Venga. Lau eta hau. Eta lau eta utxekin, ja. Ez alda aldatuko. Barioen larri bili. Norantzukoa. Hau da beste gauz bat aurrera pauso indun Espositok, eh? Eskuin horrentzako gehigarririk onena izan ditekena, gantxo hori gero tabaik funtzionatzen du, eh? Espositona, debuta egin zuen ezkeroztik, irudipen hori ematen di behintzat. Gero tabaik jo bihurritzen dula eta sartzeko ere konfiantza gehiago dula. Gaiztoa sake hau ere, eraman egi gurene. Botilera itzei gustatu airen bilez joatea.
Ala, eta guztiz, tantoa, urdin, bost eta huts. Eta egigurenek, bai, Ikerrek, partida etetea erabaki du, orain arte nagusitasuna erabatekoa izaten ari da, dantzan darabil egiguren, eta horixe, sakea odeirio, etu zaio, oso bizi ateratzen ari da, eta orain arte nagusi da, iragarkietara goaz. Ez bitu marka hori eta segi, irian. Zentratu egin. Venga. Ema onak egin ema neuk, eh? Ez jarri botiola eman zaitea da, ema neuk. Oain pelotik bisila zeo da, ematen maio. Zer? Patina egiten hau gula. Ez bisiko da baiak. Venga, eh? Restetik gaztek. Resten maio da eskerra lehenengo. Ale? Eta eskui egin hartzik egin txapaineko atentu honi. Txapaineko bipaeta otoi normale. Eta eskui bolea txokoa otatzi normali. Atzetik aurra da eman, eh? Inigo. Julen. Hau ingo jau da, venga. Hostia, venga. Berrizen, Berrizko udal pilotalekuan. Egigurenek sakea atera berri du eta Esposito sakea atera berri du eta egigurenen erantzuna oraintxe ikusiko duzue Arroegia 6 eta huts aurretik da Esposito 28 pilotaka da besterik ez bai eta hasiera oso ona Espositoantzako azkenen beti da tentsioa Txapelketako partiduetan eta holako partidudienen norbera aurretik eta ongi jokatzen astea abantaila ederra da talderantziz. Azkeneko bisakek ez dito ezkerrera sartu Espositok, eh? Horreman. Gainera iritsi zazpi eta huts. Eta hasiera honetan nagusitasun erabatekoa erakusten ari da Esposito. Gero egigurenek sake hartzen duelarik. Gauzak aldatzen hasiko dira noski, baina dagoeneko malda hundia aurrean azpeitiarrek. Malda hundia, eta gero hortanto baten egia da egigurenek bi aukera doiru aukera izan du ditula Espositori ezkerrera jokatzeko, eta bon, tantoa pixka bat aldatzeko bino. Oain arte Esposito bolea guzik txokora eta indarrean jokatzen nahi da, eta bon, ez du arriskurik haundirik hartzen, eta seur askire hortanto itia zaila da, bino urrengo pilotaka da eskuina etortzen zaio berriz, horre ezkerretik indarren etortzen zaizuanen txokotik txokora itia oso zaila baita. Eta gero eskuina etortzen zaio, eta hor Esposito gindarra hundi edo. Sake gaiztoa. Eta tanto. Zortzi eta huts. Sake oso ona. 180 zulez. 180 zur. Eta beste alde batetik, kanpoko itxura behintzat, baina irutzen zait, tanto... Partiu motza eta esplosiboa baldin bada, Espositore mesedetarago izanen dela gehiago. Luzeran ikuste, bueno, egiguren ebeste esperientzi badauke, partiu gogor asko jokatu da profesionaletan, badak izer den kantxara itxastea, Esposito alde hortatik berrigoa da. Aurrera egindu Julenek, baina motz-motzean ezker horman sartua, norbaitek ohartarazpena. Pasa izan balio ezala. Bederatzi eta huts eta hau guztia oso oso denbora laburrean gertatzen ari da. Zortzi minutu terdi besterik ez.
Atzean geratu da orain, ongi eutxia. Espositok txokora arroantxean, Ormabikoa ederki. Beno, etorri zaio, lehenbiziko aukera garbia. Ongi baliatu du Azpeitiarra. Bat eta bederatzi, eta orain gauzak aldatu egin behar, baina luzaroan aldatu behar. Bai, bai, alaxe da, bai. Eta markagailuan hemen arduradun bertako berrizko mutila dugu, Mikel González, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Bueno, aurrenengoz, gorriari eman behar izan diozu. Bai, bai, egia esan urdina esposito oso ondo hasi da, baina bueno, giguren ekin daule lehenengo tantua, eta ia, metik aurrera. Zu zer moduz zaude, pilotaria izana, trinketista bikaina, zer moduz? Bueno, ondo, on ja beste gauza batzutan nabil, umiei erakusten hemengo berrizikoko pilota eskolan, eta egia esan oso gustora, bai. Bueno, zer moduz dago berrizko pilota eskolaren osasuna, garai batean sekulako eskola izan zen, hemendik pilotari pila aterazen goi mailakoa gainera, zer moduz dago osasuna? Bueno, bagabiz pizkanak gazta, lan asko egiten, eta ikusten da geroz eta ume gehitxua dauzela, eta bueno, hemen eguneroko lana da gehien emoten dotzuna, eta hortan gabiz. Ba, segi lanean, eta segi pelota eskolan, bueno, hemen txen, lanean ari zalelako gaur tokatu zaizulako. Hemen pixko bat denetik egitea tokatzen da, ez da? Bai, batzutan tokau egiten da, eta egia esan oso gustora, beti frontoian lotuta egon gara, eta nire partetik gustora. Baderki, mila esker. Hale, mila esker zuei. Lanean eta lanerako. Eta tanto hilarak behar ditu orain egi gurenek, sakeari eusterik ere ez du izan. Bai, guan pixka bat partiutik aterate ikusten da egi guren, eh? Kezka hundirekin, beldurra hundire hundiarekin edo, eta asko jokatzen edo esposito da, eh? Amaika eta bat, pasara ikaragarria ematen ari zaio. Pilotakadak, 44 besterik ez, amaika minutu. Eta jada, lan erdiak eginak ditu. Bai. Asti gartarrak. Eta erakusten ari da esposito batetik, eskuin hori ateratzeko bidea baldin badu. Eta bera nahi duen bezala jokatzeko aukera baldin badauke, arrisko handia daukela. Oso ongi jokatzen hasiera hontan. Saken asko asmatzen, eh? Bi izan du ditu ezkerpareten sartu ez ditu nabino. Aik ere abiadura zuen. Sakeaik. Iguren engurasoak. Bai. Oso kopetilun. Bueno, ba, opari bat egin du orain. Esposito. Sobera luze ateratako sakea. Bi eta maika. Ea oraingoan etekin ingateratzen dion sakeari Azpeitiarrak. Bai, aurreko neztu asmatu hor, bigarren pilotakadan eta ez du miniki, eta behar du, zuga ipatu duzu nahu, hein? Egi gurenek egorari buelta amateko, saken eta nahita nahi ez asmatu garra do. Bida, zakera eta ekerda bin. Bai, ekerda bin. Bai, arpegiare txuri-txuri dau, nik uste pasata daula momentu honetan. Amabi eta bi fidakortasuna konfiantza pilotari izatea hori da. Zuei osai aldatzen jola sai onai. Egi gurenen goaina gaipatzen hasi garelarik, baina gaur estabil bat ere. Fidakor. Ez zinean diardu. Etxalde. Beste abiadura batean darabil pilota. Odeik eta gainera izan dituen aukeretan asmatu ezinik. Amabi eta bi iragarkietaragoaz. Txalde. Sakeak amabi erreferak bi. Esposito ez da orain digitzuli aldageletatik. Aiten hori. Luzu esan barra, orain txe. Dator bai. Bero ba, sakea. Osongi baliatzen ari da. Sei ditu pilotakada bakarrarekin egindakoak, hiru eramatekoak, hiru ditu zaizkigu, baina asko dira, erdiak sakez egin ditu. Baita espositoren alde, osongi jokatzen nahi dela, bestetik argi dauna da markagailu ez, amabita bi. Eta gero esan bezala, Julen egiguren pixka bat partidutik aterata, do dudik ez dau bere aztula eman oain arte, baina irudipen hori ematen do,
ez daula partidu sartu atera indela pixka bat, eta hori aurkarik nabaritzen do. Ez du itzin beharrik, ez du begiratu beharrik, hoi sentitzen da, nabaritzen da, eta nik uste espositori horrek ere indarra emanen diola. Beste hozinei bezala xe aurkari ikusten duzunen jo, hau larri da, horrek beti konfiantza, indarra ematen du. Amairu eta bi. Ezker Orman sartu gabe, baina indarra hundian eta azpi-azpitik ateratakoa. Egungo txapeldun ordea da egiguren, baina idean darabil, Esposito. Bai. Eraman, eskine, berriz. Gantxoa ordu aukera Haure Aukera gardia zuen ba Ia hor salduta geratuta zegoen Esposito nik uste Urduritasunak presioak Gaina hartuta Oso lotuta jokatzen ari dela Egigora Bai, izan du dituen aukeretan Ez dio minikin hau ere behi da Nik uste bera bino Espero bino gora goin diola pote baino Gauze da, ez ongi jotza, bine esaten ginuna, honek galdu gutxitan egiten do. Eta aida galtzen, gainea. Minitek aukera dauken horietan. Pilotak da oso gutxi, Xavier? Oso gutxi. Dita doa partidu. Berrogeita amar besterik ez. Hori oso azpitik ateratakoa, baina iruko arrastoa pasatu du. Egiguren. Baina berriz ere eman egin dio, berriz ere ezker horren sartu du. Bai, eta hemen ere Xabier eskuinekin izan du pilotak da, baina ez dio ezkerra sartu. Erdi-erdire. Eskurez, zindo. Eta Esposito geman, Esposito geman. Zau, ezkerrin bat ezartzen. Manitxe jo. Ezkerrin sartu ertzau. Be, eskuize dominatzen. Da, nola etxan ezkerra sartzen, behi, jartzen ritmoa. Itza aldeek. Itza pentsa hori. Bela, atako zidu da, hendik amagoz bigitxik. Marka hori zaitu da, tantu ditantua, ingoski hau tantu, eh? Ez tean, burua gatzea hitz aldeek. Parte ez te bukau. Segi. Ez tean, atako zidu da. Deja hiri txapa gu, amai. Anaien arteko solasa. Ba, ba, bai. Psikologikoki eutxi egin nahi. Eta Esposito, bueno, sakea ere alde izan du, eta... Aidean darabila aurkari. Alaxe da, bai. Eta perak hasieratik nahiko luken gidoia, aida nagusitzen. Bederatzi eta huts, amaika eta bat, amabost eta bi orain. Eskuinekin jokatzen, askotan, asmatzen eskuinekin. Tanto ikaragarri gorrak ere ez. Eta partidu egiesan azkarra. Jotari esplosiboi hoi askotan ikuste hori interesatzen zaiela gehiago. Alberdiren kontra jogatu zuenean Bilboko Deportibon oso itxura ona eman zuen, egiguren, Askoz ere freskoago ikusi genuen eta berezitu oso zirabazi zuen, baina gaurko hau beste bada. Eraman Julen. Eta hau gozatu gabea, baina gainean eta tanto. Amasei eta bi. Gauza bada irabaztea eta bestea alako pasaldia ematea. Orlan Isoir, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, pentsatzen dut berrizko alkateak partidu estuagoa ikustea esperoko zuela. Bueno, bai, zen bergo enduke baietz, ez da, bueno. Tarte handitxoa dau, eta astutxo izan berko litzak, ez da, baina, bueno, ondo. Iaz, gaurko egunez, hemen txabertan izan ginen berrizek, bueno, promozio mailako txapelketa
ekarri zuen. Bai, gustote ez dakit oitura moduen hartuko dugu, baina gustora hartu dugu, ba, Domu Santu Gunien da pelota partidu bertan errezen ukiki, eta da, bueno, ikusten armaietan ba, jente asko txo dagoela, eta da gustora, ez da, ba, pixkate pelota be suspertze aldera, eta ba, pilota di zaletasune pixka ba, bultzatze aldera, ez da. Izan ere garai batean behar bada ez zuen behar handirik suspertzeko pilotak berri zen behar bada gaur geitxeago. Ba, a ber, guztizel dakigu berri zen pilotari ba, ba zaletasun ba, ba mardule dauela, ez da, eta da, bueno, pilota eskolak be badara matza urtiek hor bierrien, eta bueno, garrantzi handiko eskolie da, eta ba, ba, esker mila moti, ez da, hor jarraitzen da bielako, pilotaren alde egiten, eta eta hori, ba, esan bezala, garrantzitsua da herrireko. Ederki, hor lan, eskerrik asko. Bai, zeuei. Herrizko alkate jauna. Alaxe da, bai, hemen zaletasun ikaragarria izan da historikoki, eta pilotari profesional asko emandako herria da. Eskuz eta zestaz eta eta orain ba horixe eskolan lanean ari dira eta ja lehen bailen hartzen duten lekukoa. Beno, orain bitanko er jokatu ditu egigurenek, aurreko bolea ormabikoan amorruarekin jotakoa izan da, eta ongi etorriko zitzaion tanto ura, orain sake errematean oso oso dotore egin du, 4 eta 16 malda ikaragarria dauk aurrean, sekulakoa krampoi eta guzti ere lanak izango ditu, baina tira, behintzat bi tanto eder egin ditu eta ja, izardi pixka bat ateratzea lortzen duen. Bai, eta albiste ona hiru sakin ditu okerrezpan hau egigurenek, hau izan dut da, eh? Lehenengo sake ona sartu duena hor, ezker paretera eta hau ere ona. Ireki. Osongi, hor. Ezkerka da ona. Eskuinez. Osongi. Ezkerrakin, eh? Ezkerra idea. Bildu egi gurene. Luze jokatu nahi, aurreratu eginda, ez du gurutzatu. Ormabikoa gainean, azue dejada egin duen, eta bikain julen. Bai. Erne, eh? Oso erne zaila zen. Ikaragarri zaila zen, abiadura handian eta sekulako anguloarekin baitzi joan. Eta azpi-azpitik, eta alere, zeinen ongi moldatu den egiguren bosgarrena. Bueno, ba, 5 eta 16 hause izan da. Orain arteko tantorik piloteatuena, 21 pilotaka da jo dituzte. Eta orain etenaldia, Espositok eskatua. Honen ondoren, binakako partida eder bat ikusi ahal izango dugu. Iñaki Artolak eta Aimar Morga Etxebarriak jokatuko dute batetik, Larrazabalek eta Arangurenek bestetik. Gutxian ez jokatu, eman pelota, joan jarte ikusi ezin dio. Dejadik ez tekin partidu guztien, oen bihin dituk eta bida. Ezin dejadik, venga. Aztu dengo tantuk, eh? Segin goio? Segin goio? Netzi, utziko goio, venga. Indarreko pilotaria da, pilota indarrean iniziaren poderioz lortu duen abantaila, eta horrela jarrai dezan nahi du botileroak. Lauro geita 12 pilotaka da. Eta ez ezagutzeko eta bertan inoiz ez jokatzeko egia da. Odei Espositek harri ondo moldatzen ari dela berrizko pilotaleku honetan. Partidu horretik esan digu larumatean izan zela entrenatzen, ez zuela pilotaleku hau ezagutzen, gaztetan eta afizionatetan sekulan jokatu gabea zela hemen. Eta gustatu zitzaiola, eta sensazio onak izan zituela entrenatzen, eta tira, gaurko partiduan ere bai.
Bai, gero frontoiak ere frontisetik irtera handia daukela esango nuke dezentea, eta Espositoen eskuinentzako mesedegarri dela iruditzen zaite, ona dela. Bere ezaguarri hoiei etekin gehiago atako diola holako pilotalekuetan, frontisetik irtera dauken frontoietan, hause bezalaxe, berrizko hau bezalaxe. Egiguren. Oso, egi. Erresto anongi esposito, eh? Aurreratu eta bolea. Oinetara jokatu nahi dut Julen. Ormadiko honi efektu handia eman dio. Eta ezker orman ziztu izian sartu da. 6-16. Bueno, orain txeari da. Olatutxoa harrapatu eta erreakzionatzen. Bai, ni pentsatzen dut Egigurenek ere hor, bueno, Egigurenen alderako hau beti gehiago dela, ez? Tantoak eta pixkoak gehiago luzatzea, piloteo gehiago izatea, errestoan ongi, eh? Esposito hau ere etzen sake, ez da sake bikaina izan du, baina bai errestoan ongi eta pilotoan ongi ikusten da Esposito, baina ja tanto luzegoak eta luzegoatan azkenen ikusten da hontan bezalaxe, ba. Ba, bueno, Egiurenen aldera erortzeko aukera geixio do. Olea luzea. Bueno, orain jokoan ekimena hartzen ari da. Zenbait tantotan. Ega. 7-16 gora ezagun. Bost eta utz aurreratu behar izan duela Espositok. Parioak urdindu zitezen. Favorito azpeitiarra zen, baina luzaroan aidean ibili du astigartarrak. Aitor Aranguren, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, botilero lanetan ere ja esperientzia pixka bat badezuta, zer esango zienek adibidez orain Julen Egiguren iaulkien egongo bazina? Ez da egit, aztego den albazun eta bere lana itersaiatzeko ez azkenen odeire indartsu dela, baina bueno, Julen baga maila nik uste lan gehiago emateko deiri bintza eta oraindik nik uste tanto atzen dizkiola eta lana emango jola oraindik nik uste. Partidua aldatzen ari dela iruditzen zaizu? Bai, azkenen odei hasieran saketik eta mina ondila indio eta bueno, oain azkenen bagoitza bere sagertzenen mina ikia erreza da eta bueno, oain eba egin du tantua, sagerre maten tanto bitu nahi da eta hola segitze bau beti da peligroen. Bueno, botilero lanetan behar bada zure partiduri garrantzitsuena igandean izango da? Barren? Bueno, bai, azkenen nerik egin aurrekone San Ferminetakon finaloi horren izan motiro, baina bueno, azkenen hau txabek eta ofiziala da, semifinala da gai handen, da ber, suerte hona izatu. Ta, botilloroak somatzen du tximeletarik zabelean, jada edo? Tximeletarik somatzen duen, botilloroak oraindik egun batzu falta dira, baina... Ez, lasai, no, ni uste behar ere lasai engola, zake, lasai. Bueno, gaurko lanak uzelako dira, binakako partidua, eta pentsatzen du txapelketari begira jada egongo zaretela, bereziki, bueno, atzelariak ez. Ba, bueno, azkenen, azken hasten da partidu batzu joatzen nahi naiz. Guztuan nahi, azken adin, ematen ezken maiarin, da, bueno. Gaur saiatu gunez maia hona ematen, nire gaztetan maia hona ematen segitzeko, eta, a ber, zemot zaiatzegan. Suerte izan, eskerrik asko. Eskerrik asko. Aitor Aranguren... Usurbiliko agina gauzoko atzelari gazte eta fina. Bai, bueno, ba, hemen gauzak bai. Aldatzen ari dira oraindik ere aldea handia da, 9-16, baina orain ari gara behintzat Egiguren ikusten. Hoi da, bai, eta joan dien bezala joan ta, ez da, inbesteko abantailare, oan ikentzuk esan bezala, hankazulo egezin duen Egigurenek, hoi ja debekatu edauke, iaia, ez bineo, bai, partio aldatu da, askoz gehiotan ezkerra bilatzen, Egiguren. Baina Espositori. Amar eta amasei, eta orain Espositok buruari hotz eutxi behar dio. Egigurenen aurka
egungo txapeldun ordearen aurka partida jokatzera etorrita, ba, sekula ezin duzu pentsatu. Aidean ibiliko duzunik, aidean irabaziko duzunik, une kritikoak izango dituela pentsatu eta etorri behar du, eta une kritiko horiei nola buelta eman, eta bueno, oraindik ez du une kritikorik bizi izan, baina ia gauzak asko aldatuta daude, asko eta, ikaragarri. Eta ez du honen da, azkenen... Ongi erantzun dio sake horri. Egiguren. Ondo aukera, Esposito. Bozatu gabea. Unpairez azpeitiarra. Unpairez astigartarra. Asko balio du tantora. Asko. Luze, luze. Bozatu gabea. Tanto gorra, eh? Ongi moztua. Horain ari da ezkerrez jokarazten. Bai, eskuz gehiago. Zora, eman dio. Hemen du aukera. Bolea bertan geratu azen egiguren. Eta azkenean odeik bolea zut. Atxaden handi eskatuko du. Horain arteko tantorik piloteatuena izan da. Lehen hogeita bat pilotakadako bat izan dute, orain hogeita iruko bat jokatu dute. Eto? Eunda hogeita amasei orotara, eta bederatzi tanto jarraian egin ditu Esposito. Aurrea juteko resto, osea, ezkak, eh? Pelota horretik, eh? Atakea pasatzeko. Eno, ba, ernegon beharko dugu. Jarremonik egin gote dio. Venga, hoy. Joko ote du. Sakeari erantzuteko. Venga, venga, venga. Serillo, eh? Sinistu, eh? Badota, venga. Bueno, ba. Pentsa nola joan diren. Bederatzi eta huts. Amaika eta bat. Amasei eta bi. Eta orain bitik amaikara etorria da. Julen egigure. Julen kezka aipatzen ginen, eta dudik ez dau batetik, ba, bueno, badatorkiolako, baino bestetik ikusten delako egiguren berare, ba, partiun geixio sartu dela. Hemen Espositoek izan dut aukera pare bat, eh? Horta, kasmatu nik uste ja tantoaren luzatu ezela, eta... Amabi eta amasei, buelta handiak ikusi izan ditugu, handiak ikusteko gaude oraindik noski. Baina gaur ere ez dakiz pasatu behar duen. Bi part, ematzen du partiu baten barrenen, bi partiu ezberdin guztiz ikusten nahi gala, eh? Halaxe da, bai. Pilota hau esan behar dara, bai, egiguren ekateatzen duena pilota bajuagoa dela, guzti gutxio irriste egiten duela lurrean, lasaixeagoa dela, Espositok aukera egitu duen pilotaka da tanto bat edo besten eskuinekin ere hainbesteko minez duiten pilota honekin. Eta amairu garrena. Amairu eta amasei. Askoz gehiago asmatzen saken, eh, egiguren. Batez ere ezkerrera sartzen. Abiaduraz eta eraban nagusi izan da Esposito lehen zati luze hartan. Baina egigurenek izan dituen aukera pakanetan ere utxaundiak egin ditu. Pilotak garbi bat ja agintzera pasatzekoa txapapera joan zaio, gero sakea laburregi atera du, hankazulo nabarmenak egin ditu. Baina orain amalau eta amasei, orain honetan bai, orain honetan aurreratzea erabaki du Espositok, baina... Ez dakit egiguren begize harka edo ohartu egin den. Zabalera, indarrean. Eta guain, Esposito bere ikusten da dudakin, beldurra, bueno, beldurra do kezkarekin, normala den bezala, eta aurrera atzera egiteko duda hoiekin. Sekulen ez dien laun honak izaten. Juleren sakea. Eskuinez efektua emanen zeutxi. Ireki.
eta Esposito. Gozatu gabeko pilota txapara. Ama bost eta ama sei. Buen bai, atxeden aldie. Eten eskatu, bai. Odeik. Lasai, Asingoan jo berriz? Ke. Piskak goro in, mozketuik da. Baetea, venga, venga. Ingo jo, ingo jo. Oain artein ondo haitu atxuketa. Venga. Javier Barandiaran hasieran izan dituen laneta digo oso bestelakoak. Zietu du zentral, behaz egon txuetan partiotik kanpo. Gu, otxe zego erdi hau. Venga, Oain za, aktibatza ez egizan erdi za. Ez izate, pelota honekin. Iñaki Artola, Arratsaldeon. Aupa, Arratsaldeon. Pilota borobila dela. Azte partidua ikusten ari garen. Bai. Oantxe ez da hobetu esate, pelota borobile da. Lauter den gehiago, sango nuke, binaka eta baino ere. Eta, bueno, holako partiduk eak uste gu ez da. Azkene arte segin behar dela, bai aurreti baldin bazkoaz eta baita atzeti baldin bazkoaz. Ba, bueno, hego zen gauz gertalik ela joita behiritsi baino ere. Bueno, igandekoa azuta beharroa da ez, gaindituta bai. Bueno, era bat azteko hendiken, ba, egun batzu beharko txeu, baina, bueno, ia esango nuke ez da, ia esan, ba, momentuko pena undinoi behintzat bastante azkar jute zait, zorionez, eta askotan gaina, ba, hoben nahi zatea, ba, holaxe partidu bat eukitzea ez da, berrize, ba, burue martxan jartze izu horrek, eta berrize, ba, takokin beharra, berrize gauzek txukunin beharra, eta, bueno, askotan, ba, hoben hausia. Eta orain binakako hori begira, bueno, ba, hemen txasten da, ez? Pixka bat bide laburra izango da, bide azkarra izango da. 19an jokatuko delako final alterriko eta urren gartzebunkeran hasiko delako binakakoa. Baina tira, bueno, behintzat nahia, burua eta helburuak bertan jarrita. Hoi da, bai, bai, urrengo helburu nagusi ere esan dezuna, hoxe binakakoako ba hortxe aberren aukerai bauketen eta aurreko partidotan da ere ba joku erakustea, da enpresai arrazoiak emateko frontoien, jarri nazaten, eta, bueno, hoitxuta noa pixka atorla ez da, ba, elburu ba, bukatzen bezala esio, beti erakutsi behar horta, edo beti, ba, muga edo duda hortan egoten naizelako, txapelketa guztin aurretik, aurten ere bai, eta, bueno, haber, hartu ematik edo. Eskerrik asko, eskerrik asko. Bale, zorratu. Hilo eta biribila dela, bai hori xe. Ezkerrakin eman, da ipiskak egio, ezkerrakin. Horrelako... duela sei bat hilabete, honen antzeko bat bizi izan genuen, orduan buelta gauzatu egin zen. Buruz buru, Javi Zabala eta Iker Larra Zabala aritu ziren, amairu eta huts aurretik joan zen Zabala. 18 eta 2. 20 eta 4 eta galdu egin zuen. Hamasi eta bi gaur, hamasi naberdu. Baina Esposito bera, lehen aipatu dute eta pixkoa datera eta dau partidutik. Baina eskuinekin hasieran dena jotzen zuen bezala, baina galtzen nahi da. Eman dior, jaso egigurenek, Odei! Ezkerrez txokora nahi zuen, bolea loratua, Zabalerantz, Pumpairez, eraman egigurenek, oso goitik moztu, Odei! Hor, bizi. Oso. Kaskarra izan da jokaldi hau, gurpildu normabikoa nahi zuen, baina kaskarra, tantoko horra eta garrantzitsua. Txoko bandeja da, kaskarra, baina behartuta iritsi da. Esposito eta jokaldiak txapara alde egin dio. Arrapatu eta pasa egin du. 17 eta 16 egiguren aurretik. Sufriu. Ja, geuzta deskantzako da partidu edo sufriu zagoan. Aurretik jarri aitu Otabiraino, Hortzak ez ditu Otabiraino. Etxe aldek. Bai. Ta eskuiekin itza gutxi jotzen. Ja. Eskuiekin ezin dio gutxi jotzen. Venga. Eskuiekin bestela domina itezu, violentzia ematezu da. Daik eskui zartze geni no, uke violentzia eman, Venga, konfiantzik ino eta. Amazazpie da amasei, eda bat irauli du partida, ama bost
tanto jarraian eginik. Bai. Eta tanto hauala xatado, eh? Sufritzen poderioz, egigurenek. Hemen bizigo jodo espositok, eh? Eskuinekin eta egitionak eta gero aukera etorri zaio, baina aukera egitionan ez da baliatu. Arrigarria da, eh? Askotan ez da hola... Azpi, azbizik laburregi. Bigarren falta du. Ze garrasia egin duen orain esposito. Bata! Bata! Presioa, bai, feria. Urduritasuna, kanporatu nahirik. Amazazpina! Venga, odei, serillo, eh? Venga, asiren bezala. Bakiketa! Hostia! Asiren bezala, bakiketa! Egun da irurogeita amabi pilotaka da. Ia pilotaka da kopuru ere oso, oso bestelakoa da. Asiera... Oso pilotio gutxikoa izan da, sakez. Eta bigarren pilotakarekin dantzan ibili du Esposito. Egiguren, amazazpi eta amasei aurreratu da Azpeitiarra, gero sakea laburregi, ea orain odeik zer egiten duen. Eta... Unzegi, ez? Agon barrun. Osta, osta, eh? Ezker zeharra, jarrita dago egiguren. Ona, eskuinka da. Eta txaparra. Emezortzi damazazpi. Egin duz, odei. Sake osona izan du daba, et baita errestoa ere. Baina, osta-osta libratu osta, da, osta, luzegia izate. Txaber Zabala atzeko epaileak ez du eskurik altxa eta baleko izan gozen. Baina, doi-doi, bueno, ba, partida honetako azken utxarteragoaz. Denetarik ikusi dugu, eta hemendik aurrera ere, auskalo zer gerta daitekeen. Iragarkietaragoaz. Venga, lotazun batzuk armatuta, agintzea pasa. Hautzi efektuk eta, eman pelotai. Emezortzi tamazazpi sakea atera du. Egigurenek txokoan deja da. Esposito. Son gior ezkerretik ezkerrea. Ezker zeharra astigartarra. Txokoan deja da gaiztoa. Hori ere gainean. Egiguren. Botez jarri da. Txokora bizi. Bila. Trondien aneatu du. Nora abiatu etzekiela aneatu da hemen. Esposito. Emeretzi tamazazpi. Tentsio nabari da ikaragarria, Sekulakoa, nola ez. Pilotarin arten. Egiguren entzat, lehen biziko aldiz, bitantoren aldea. Azkeneko tantotan zate eta, venga, guain inbiar da! Amabos pilotaka da, tantonetan. Horren oso bestelako tantonak ikusten ari gara. Egiguren bosgarrena. Bote txarreina bai luzegi. Bote... Kaskarra egin dio edo gaizki eragin dio, ez dakit. Ja txoak jakutzi, eh? Oi? Urruti geratu zaio, arro atera du eta bostetik pasa. Emezortzi eta emeretzi. Guztiz deskoordinatu da gaina, pote txar horregatik. Sakez hiru falta, egurenek bat Esposito. Oi. Eta guen pilota berri Esposito, eh? Asmatzen baldin bado... Sake ateratzeko arriskutsua da norberaren zatere. Baitare. Baina pilota berrie eskuinekin ematen dion bezala eta hasieran bezala sakatzen bado. Hemen ikusi dugu urruti geratu zaio. Bai, oso. Eta jo ere urrutira egin du. Kapausua berare aldatu, gerri joko hori aldatu barra izan du do. Partida eroa, nahasia. Asmatu ezin ezko horietakoa.
gidoi batera manez duena, ez da gizon esan ere askotan. Azpi-azpitik. Indarrean ateratakoa izan da, baina oso garbi irten zaio, ezker horban. Alaxe da, bai. Kontutan hartu da ze errestatzaile den egiguren. Eramatxeko, beretzako eramatxeko modukoa ematen zuen, bai. Baina isi edo, pilota azkarrai beti eustea zaila badela. Montesku nosong iztuzo sartzen, pilota peruntziken do, eroriken da. Dos jaun Andreo, gados. Emeretzina berdin, espositoren sakea. Sake ona, eta restoare. Bolea bizia. Eta gora joan zaio egigureni. Ogei eta emeretzi eta... Tensio ikaragarriarekin diardute dira. Eren buru partidu, ne? Ingo jau da, eh? Dana ondoinek hor. Dana ondoinek. Venga, eh? Utsi pul. Buelta bat ez ezik, bi ere izan behar ezote ditugun. Bai, horreixa esmatzen. Eunda, laurogeita amabost pilotaka da. Otileroak ere sufritzen. Egiguren, ikerregiguren eta Xabier Barandiaran. Esposito. Azizat. Beldurgarria. Eta errestua ere, meritu handikoa. Moztu. Jaso egigurenek. Esmatu hor. Zabal-zabaletik. Ongi moztua. Gila egindu. Eta gantzua ikaragarria. Bikaina benetan. Hogeita bat eta emeretzi. Eta orain egigurenek, Julenek berak, erabaki du partida etetean. Atuzak, hosti! Eskua jaso ere egindu edo jasotzen hasi da egiguren falta eskatzeko. Zagurua, jau, bukalde partida. Baina ez ez. Ez dugu partida? Txaparen gainean. Dena, imezte tante maskeu zeian. Eta zabaleko arrastora heldu gabe, jotako gantxoa izan da. Da horre. Tximista bezala. Sakako iko buenakak jartu jo gotia. Ez? Venga, odei. Venga. Bederatzi eta huts. Odei irabazten. Zela ondoa jai, zaki hartzidek. Amaseina. Venga, eh? Zureti hartzua armeza, eh? Emeretzi eta amazazpi. Egiguren aurretik. Hogeita bat eta emeretzi espositu aurretik. Ez da maitu. Bai, hemen... Egiguren ikizan dutio aukera pare bat, hor mingeixo iteko espositori. Eta ez doaz matu. Horren ondoren gaine eskuine sartzeko aukera egitu do espositok. Eta azken gantxo, bikaine, eh? Oso oso na. Eta iduitzen zait ez doaz matu egiguren, egon pixka bat nekatuta ikusten dut, eh? Zeur askire tentsioaren lanak izango die, baino uhimentoetan eta pixka bat geixeago kostatzen ote zaion egiguren eri. Eta azken gantxo hori aparta espositona berriz esango, eh? Emaiten zuen, jodunen, kanpora joan martzula bino. Frontusa jota oso azkarren dobera. Gairen, beldurri gabe, eh? Beldurri gabe, venga! Espositoren azken esatea. Gairen! Gairen! Venga, venga, venga! Gurutzatua, eraman egigurenek. Barruan da. Jokoan luze. Beste aukera bat. Ireki. Ongi. Eta orain bolea. Dio. Mozantxean jodu. Deja da. Eta esposito beste jokaldi bat, beste inako bat, txapapera, hogei eta hogeita bat. Bi buelta izan ditugu, baina hirugarren bat izango denik baztertu ezin. Zagetik imertzen gina, zike, zesate gori Venga, eh? Zaki aprotxa erdi hau. Untxek, bitanto dituk. Ezkerin zartzen mazua, tanto erdi egin da zakeu, zaketik. Venga, eh? Beldurri gabe, eh? Oain de momentu da. Venga, jo! Tantu hau, aztu hainuak. Ezin dejadik, ezin dejadik. Bipa eta... Venga, behi, eh? Colorado, venga. 100 colorado. 100 colorado, 100 colorado.
300 colorado. Sí, dime, persona. Pilota bera egigurenek. Pilota bera, Xaber, espositoren pilota bera aterako de egigurenek. Berriena. Bai, hori da. Saka baliatzen saiatzeko dominiteko. Venga. Entzatzeken hain, eh? Venga. Venga, Julen. Venga, hoi. Eraman, ongi. Erdian. Bolea luze. Ormabikoa bolea zegigurenek. Iritsi eta moztu. Botez jarri da, astigartarra. Eta eman egin dio. Julen. Txokora, ongi. Soma. Eta kanpora joan zaio. Ai. Espositori. Ogeita bana, jaun Andreo. Horrela bukatu behar zuen partida honek. Harrigarri edena. Harrigarri edena. Ontxe dek. Gora bera. Lazaitasun egin nahiatik guzti hori. Gora bera, ikaragarriak. Eskizak egin dineman. Eta biek irabazteko aukera oraindik. Erreun eta hogeita amaika pilotaka da. Venga, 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 lasai. Lasai. Lehenbiziko gauza, restatu. Ui, burun, eh? Pioetorriko txuk. Pioetorriko txuk pelotak. Kusikok? Venga, odei, eh? Venga. Otz bini, otz. Venga. Partidako berrogeita irugarren tantua azkena ikusi behar dugu. Egigurenek jarriko du jokoan, irabazten duena promozioko finalean sartuko da, urtengo lauterdiko promozioko finalean. Galtzen duenak, ez du gauona pasatu. Gau, behie! Ba! Indarra undiri gabe, baina ezker Orman sartu du, hogeita bi eta hogeita bat. Berriz ere domu santu egunez finalerdia irabazi egin du berrizen egigurenek. Iaz bakaikoa menderatu zuen aurten esposito bederatzi eta huts eta amasei eta bi atzetik joan da. Eta esposito ba zufruta hostia hola bai. Triste, aserre ere egongo da, baina garaipena ies egin dio. Aurtengo finalean ez da izango. Iaz, lau hobenenetan sartu zen. Aurten ere bai, baina finalean ez. Eta makina bat buelta. Bai, ala ematen do. Eman behar dizkio partida honi. Makina bat bueltan ikuste biek, eh? Batetik espositok esanen dula, nola aldein dit partionek eta egigurenek ere esanen dula, nola aldein dit horren errex. Hasiera luze hortan. Baina, olakoak izaten die eta askotan ez du esplikazio garbirik izaten. Olako partio gateatzen die, eta ez da, auta horregatik izaten. Asiatatzen dieta listo, ez batzutan hobe da bueltaik ez ematea, ez batak ez beste. Deno ba, hogeita bi eta hogeita bat irabazirik, berreun eta hogeita amabi pilotakadaren ondoren, tentsioa libratu ezinik ibiliko da oraindik ere egiguren, baina pentsatzen dut... Bai, gainera, eira bat unkituta ikusten dugu Julen egiguren, pentsa, berak barruan asko sofritu du, eta bere ingurukoek goian zer esanik ez, aita ietsi zaio, eskaileretatik behar etorri da, eta sekulako besarka bare mandio semeari, eta hementxe dut. Iaia, bueno, malkoei eutxi ezin da Julen egiguren, zorionak. Bai, ezker asko. Oso unkituta zaude, Julen. Bai, bueno, ni ustet, tentzio handiko partidu zen dela, eta horretik enpisketez. Gaur irazti nahi nun, nola bala finalin hoti nahi nun, da bueno, egi ezen da kantxan gaizki pasaet, baina bueno, irazti eta guztua, txar.
Nola esplikatu gaur ikusi dugun partidu hau? Egi izan da ez dakit, ez? Ni uste partidu oso zoru izan dela. Okeraz baina amasei bio galtzen jo naiz, da hor oso betzea ikusten dun. Igual pixela zaitu naiz da, eta horreti azken ez oto joatzen. Eta gero berriz eurra nahi zenin, berriz hor nerbio puntu horiek etorri die, berriz etentzio hori etorria, eta ez da guztua jokau, ez? Ni izango nuke partidu txarra izan dela, faio askoku eta ona ez, baina bueno, gaur irazti balio ezun da guztua. Urte batzu dara matzazu, profesionaletan, hain partidu ero hainoiz bizitzea tokatu hartzaizu? Ez, ni guztet, behin ez dela olago remonta da hondikin, gaina olago partio baten, semifinal baten, hainbesteko tontzilu egon da, baina bueno, ola toga da, nere aldea toga da, eta guztua. Amasei eta bi galtzen joan eta gero, eta emeretzi eta amazazpe horretik jarrita, saketik falta egiten duenean pilotariak, ze pasatzen zaio burutik? Bueno, ez, azkenin burutik bat zait, ba igual oin arte indago danak ez zertago balio, azkenin errealo handi da bestintzago partioko puntu horietan, baina bueno, anai izan ditez, azkenin azte gorrekin, zentrauta gotuko, zai nahi detela, eta bueno, hori pentsau da irazten hortu. Zerbait erakutsi dizu gaurko partiduak? Bai, ez, azkenin erakutsi dit bukara arte zentrauta honber dela, igual dula marka haio nola zuzen ez. Azkenin importantena otabira eltziala, eta bueno hori ez, azkenin partidun zehar pusket hortan zaila naiz, marka hori ez behitzen, nola nikun, eta bueno, alde hortatik guztua bai. Bueno, eta berrizko pilotaleku hau maitea izango duzu noski, pasen urtean hemen txel hortu zenuen, zure bigarren finalerako txartela, eta urte bete geroago inkustu ere, hirugarren aldiz izango zara finalean lotardian, Julen. Bai, frontoia guztuko betez, egia izan da asko sufritzet, aurre urtine partia ikarri gorraen genuen da, eta hile otai da hogei ustez lortu nola irazti, eta gaur berriz otagatik, ez? Baina, bueno, guztua etortzen naiz, eta urrengo urtine hemen jartzen aldi maigue, ba, guztua etorriko naiz. Aurten txapela bai? Bueno, zaiako beha, ez? Azkenin, gaur baino beto joa erko etala bakit, aurkarile oso gorra izengoa, iraitz oso fuerteago, unaire partua eta oso peligrosua eta oso pelotaia, eta bueno, nien erite hartengo naiz, da, aber, aurten behintzet, behengoz txapela lortzeaketan. Aukeran, azpeitirren arteko finala nahi? Bueno, egin izan da oso polia izango zen, ez? Azkenin unaikin, behan aiekin bezalaxe, ordu asko pasaitu frontoien, da, nik ustez bi azpeitirren arteko finala polia izango ala, ez? Asi que, a ver, hostelin partio txugu matiteun da elkarren kontra joatzeak. Zorionak, Julen, eskerrik asko. Bale, eskerrik asko. Julen Egiguren, hogeita bira, bera heldu da partida ero honetan. Amar egin eta amabi galdu Egigurenek, bederatzi egin eta amabi galdu Espositok. Sakez, bat Egigurenek, hiru Espositok, baina errestoan utseginak bost izan ditu Azpeitiarrak, lau. Astigartarrak, Airez eginak hiru izan dituzte, iruna, Tejadas bat Egigurenek, Moztuta bi Julenek, hiru Odeik, bi paretaz eginak ere izan ditu bi Azpeitiarrak, Luze Jota Egigurenek bat, berreun eta hogeita amabi pilotaka da, eunda amaseina jo dituzte, berrogeita amabos minutura zikoan, hogeita bi eta hogeita bat. Eta, bueno, ba... Ba, Xavier... Gertatzen dira eta gertatu da aurrera. Odei gerturatu altzaizu. Bai. Aurrera, eta, ba. Eta, bueno, eskertu egin behar diogu, ez direlako unezailak izango, pentsatzen dut, hemen txendut, ia zer dioen. Bueno, unai, kolpe handia, odei, barkatu, kolpe handia. Bai, ez, egia esan bastanteko kolpia, hasieran bastante ondo, txispakin, masei bigarria, errex, ondo joatzen, oportunia gutxe ematen behit, eta gero ez daize pasatuan, biare jogatzen hasia, egia esan, hola inerre estuazen ian da, tensioare pixka junitea, eta igual horretiko ez da egiti, biareko jogatzen izan, torri, eta bea, jatu egitea behar. Amaika eta bat amaika minutuan jarri eta gero amasei eta bi aurreratu eta gero gauzak errazek ikuste aldira, odei? Errazei, espero ez dezun gauza, ez azkenian semifinal batia nahin errezkutia o nahizta jokatzen ibili ez, eta oportunia, ba, hain errezkutia ez, eta oso normala eta gila esan ez da gitu, gila esan ez da gitu, pasatik. Aseran, bueno, pilota berriekin min ikaragarri egin diozu, eskuinean sekulako abiadara eman diozu, eta, bueno, erabat eksplosibo aritu zara,
Baina, bueno, hau profesional maila da, eta hemen, bueno, gehieta bira iritsi bitartean segi egin behar dalanean. Bai, argi dago, ez? Hemen partida hogeita bia jatzean bukatzea, gau, ba, hogeita algarrenean gatu gehaz, eta ez, ez da egitez, entrenatzen segi, eta aurrera goa ateago joa, gauzak. Ez errera kutxe dizu gaurko partiduak? Gaurkoa, guantxe bertet, ez dira, bulta handik eman nahi partidua, egi jasan, ba, bueno, lehenen gauza, ba, prepa horiak eta jetxi zaizkit, ez, mintzat, ba, alaitu indiate, indar pixkat eman diate, egi jasan, oso eskertua nahi behar jai, ez behin gati eta zane, nintzat, ni hola ibiliko kantxan, eta, bueno, bihar, osteuna, bihar, entrenatzea gungo geha, eta, eusie, horrekin, hasi berko, bulta maten. Ia ba, animo, eutxego jare, adei, eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta bihar entrenatzera joango da, seguru asko lo askorik egin gabe ez dago erraza izango. Odeiren zat, ja dira, asko pasa izan dira horrelako egoeretatik. Horrentxe lentxeago Iñaki Elortzak bidali digu, mezu bat historiako partidarik ikusiena gogoratuz. Mila bederatzieun eta irurogeita lauan, gaurko egunez, domusantu egunez. Hogeita bat eta lau irabazten ari ziren, hogeita eta Tapia, eta handik aurrera tantorik ez zuten egin ezetasuna ere agertu zen, eta azkenean Barberitok eta Azkaratek irabazi zieten. Historiako partidarik ikusiena diot, milaka lagunek esan izan dutelako, ni aninduan egun hartan. Eta ez dakit, zema sarrera saldu bote ziren. Eta bestetik, ba, bueno, Jose Antolosak ere, Ladiz Galartzaren aurka amabostanto segidan egin zituen, hogeita bat eta zazpi galtzen, bai. Eta irabazi, eta bueno, lehen ere gertatu izan dira, gaur ere haundia gertatu da. Gaurko binakako partidari begira jarri behar dugu. Batetik, Artola eta Morga Etxebarria. Bestetik berriz, Larrazabal eta Aranguren. Etenaldi honen ondoren. Artola eta Morga Etxebarria batetik, Larrazabal eta Aranguren bestetik. Eta parti oso polite, eh? Morga Etxebarria berantzako ere. Bai, hori xe? Hemen, bai, hori da. Hemen egotxea. Jakarekin jokatu zuen hemen bertan, pasaren urtean, Aimarrek. Bai, urrutiko etxea eta... Endiko hori ondoren kontra. Bai, eta irabazi egin zuten, bai, Jakak eta Morga Etxebarriak, bai. Hemen txandu Rufino Satrustegi artekaria bakarri dago gaur, Rufino, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bakarrik utzi zaitue. Gaur bakarrik utzi dute, bai. Bueno, hemen kostumbrea osko ez da jokatzeko dute, bai, eta, bueno. Baina lehen partiduan pixkat, elan pixkat ingo zenue. Bai, partidu muitu izan dut da, eta pixkat izan dut da, bai, elan pixkat izan dut da. Ederki, eta bigarren honetan nola aterako da dirua? Pixkat gorria. 1800 gorria. Eskerrik asko. Gorri. Artola eta Morga Etxebarria. Gorriak. Eroritakoa, atzera Larrazabalek. Bai, frontoia txegine dela uberrizko hau, eh? Txiki, eh? Oso bildu, oso egoki, eh? Leitzeko anantza, hartzen, sekulen hemenen du eta oso goxoa. Zenuen ezagutzen? Ez, zenuen ezagutzen, ez? Zuka ipatu bezala hemen di makineak pilotariatea da, ba, profesional mailan eta bestela ere gari batean juvenil mailan, senior mailan berriz arrobi karagarri izan du da, baina hemen ez zait, ez du joka, ez du sekula jokatu, ez? Eta Xavier, ikusi duenean jokatzeko goa, zartu zei abeli, eh? Ez haundi, eh, baino fronto txikiotan eta beti ni, tentazio ematen do. Jokatua nahi zenen? Bai. Errastik eta biok. Irabazi genuen txapelketa bago, eh? Ba, nik errastik lagun nion, alizan nuenean, eta... Eta azten ez diren gauzak. Bai. Beraz, saluz laugarrena zen txapelketa hura. Eta Mikel Bera. Epaile, eta sake bat falta eman zidan, botea aurrera giera gin nion lako. Ernez egoan. Ja, lehen bizikoan abixatu edo.
Eta pilotaleko bildua eta polita. Bai, ala da, bai. Hemen kolpea tiratzen hasi dena eta bizi aranguren, eh? Bai, batzeko kuadratan nagusi behar luke. Eta orain Larra Zabalen boleak ada ona. Bi eta huts. Urdin. Eta bitanto besteik ez bino alaxe da, bai, hemen atzen nausitzen eta bitantoetan bizikusi dut hankazta. Aranguren, eta eskatuz gainea Larra Zabaleri noixi nahi eta oso sartu, eh? Gogotsu, usten dut. Atzera Aitorrek, ezkerro orman sartu zaio, baina ezkerra idez ongi eraman du Gorka Etxebarriak. Errebote ingurura, Arinagarrak. Eta Artolak jasotzerik ez, hiru eta hiru. Eta hasiera osona bi urdinena, abiadura ematen pilotari. Morga Etxebarria berare asko behartzen, askotan aurra joan barre Morga Etxebarria, gero atzera abiadura hundikin jotzen diote, ia gainean dauka pilota. Eta oztu altxetik izan, ez? Otzsego hasi dela Iñaki Artola iruditzen zait, eh? Normalen aurreko pilota bat eta hau oso gutxitan galtzen ditu, defentsa bikaineko mutile da Artola. Ongi moztu ezen, eh, bino. Ui, baki eramaten Artolak. Iker Larra Zabal. Kutxuta. Atzera. Arabarrak. Aranguren. Eta mano alegiarrak eutsi egiten. Beran duen du da. Eta harko nahi gora joan zai hori ere. Lau eta u. Usten da pilotak ere, pilotak. Babono hemen ezin duzu, pilota asko jarri, pilota bajua jarri da, eta pilotara jartzen ere obekio egi urdinek. Oain Morga Etxebarria berarire, motxik elditu zai, ez tongi jartzei lortu. Hemen ikusten da. Eta berarare, obekio jartzen asilie urdinek. Ostiralean, bilabonan izango gara. Bilabonako behartzana pilotalekuan. Gura ere bildua eta polita. Elordik eta Tolosak, Darioren eta Martijaren kontra jokatuko dute. Eta gero, lauterdiko promozio mailako bigarren final erdia ikusiko dugu Zubizarreta hirugarrena eta Alberdi bigarrena nor baino nor gehiago. Eta larun batean eta igandean berriz maila nagusiko final erdiak Gasteizen Peña eta Etxeberria larun batean igandean Eibarren Jaka eta Altuna. Jokin osatzen bada behintzat. Bai, bai. Ostiralean egingo omen du proba. Eta berak. No, ez dakit, ez da. Oantik ez da hola albisterik baino. Duzue garbirik ez, eta. Eta ikusi inbehar, ostiral arte gainea, azkeneko momentura arte, aspalditxoan dabile lesio horrekin. Buruten dauket ezkareien jokatutako Biktorren agurrean ere kexat ibili zen ezker sorbalda horrekin pentsa bat noiztik datorkion, eh? Abuztuan, abuztuaren bostean uste dut hartu zuera lehenbiziko kolpea eta ez dio buelta amaten denborik ez dare gelditu gabe era bat eta ia errekuperatzen den Arangurenek eskatu eta ongi atzeratu Morga Etxebarria.
atzera besagain. Zua, indartsua, ongi ikar defentsan. Bueno, eta altunak jokatzerik ez palu. Kola izan ulitzateke garen leku. Oida, beste aldistea, eh? Opamano indartsua, alegiarra. Oitu erako bolea. Eta oartu denerako, bigarren botea egin azuen pilota. Bai, hemen nik uste begiz pixka bat galdu indula pilota Iñaki Artolak. Eta hori nahiko izan du da, Larrazabal bolea sartu eta berandu isoa bitzeko pilotan bile. Horpei da, hor pilotari behirez egon, eta nio gero guartzerako ja... Bueno, partida etetea erabaki dute, gorriek iragarkietarakoaz. Bost eta huts aurretik. Larrazabal eta Aranguren. Berrizko binakako partidan. Denak, eh? Motx-motx. Bintartera sakatzen. Olea indartsua. Gorka Etxebarria. Oso ikusten dut hasiera honta. Konfiantzaz gainezka. Otamano Iñakik. Ezkerrea, erraixatea da. Gure bai, ez. Sokora, jaso Larrazabalek. Antxoa. Gatzandia egin jokatzen ari da, tantonetan hartola. Ongi, Aimarrere. Gaina ito. Egoki ikerdekin txan. Oin eman. Nola ateratzen den frontisetik Aranguren enpilotaka da, eh? Zaz gaine ezkazetan dut, txura ematen dut kanpetik. Bueno, guain honei eutxe imardiot, honei tire imardiot golpe, honei hau... Eta konfiantza hundikin daula. Zorokorren Larrazabalek. Moztu. Zabalera, nahita joa du. Nahita, bai, bai, bai. Hala, iruditu zai, bai. Bai.
zortzira. Torik luzeena jokatzen ari dira. Kantxoa ikaina bereta. Zeni nondi jarriren eta kantxa erditik bizi-bizi arrastoak ezin hobeti zainduz oso ongi arabarra. Sei eta hu. Ai, eta ze pazientzikin jokatzen ari den ere, eh? Defentsako pilotan kendu, Guantxe beren ere bida nola luzatu dun. Eta aukera garbi etorri zainen erremate bikaine. Eskotan beroa da, jotari beroa da, oso erasokorra, zingi eutxi bere bururi batzutan, gaurko partiun, erki uste nahi zaio. Azken tantoan, irurogeita amairu pilotaka da. Denera, eunda irurogeita amabi. Sakea, Larra Zabalek. Aranguren, bikain. Barruan da. Eta zazpiter dira arko. Morga Etxebarria. Ezker zeharra. Artolak. Kantxoa. Oleaz. Ezin eraman. Enrique bai, Agirre Beitia. Enrique Agirre Beitia, arratsaldeon. Arratsaldeon. Pilotarekin nekatzen ez? Ez, beti daude pelotan da ikusten dezeri, da gustora, pelota ikusten gustora. Gaztetan jokatzen, gero urte mordoa, bueno, dagoen torneorik, afizionatutan dagoen torneorik ospertsuena antolatzen, zenbat urte? Ba, hola zarrantolatzen, hogo eta mazai harren eurten. Da aurreti beste lau lehengo fronto zarri, ba, berrogei. Irabaziare bazara zeu, hola zartorneoa? Lehen da biziku egok irabazien da. Gero, lastara erreti dugu egintzen zen, da, antik horra ez, ba, lehengo egok irabazien du. Eta hor txez egitzen duzu urtero, zintzo asko ura antolatzen, ia da, aurtengo hasita. Ba, ja, urtengo hasi, ja, sortzi garren festivala fokatzu dizet. Ba, amasei festivaleku da, ba, oseak erdizet. Eta gaur mentxe? Gaur mentxe, ba, parti... Jaioterrian, alegia. Ba, ba, ja, jaioterrian. Parti guzitxe, bueno, ba, partidu politxe dila. Kateko, maila undizak ugoten di, behionen, nione gaztio ikusti, beti guzti, eta gaitzaz, Oin urte egitxe, saldi berti pasatu edo zan, no? Da, bertzelan mejoretan dien, edo zelan da bizen, edo zera, ni neuri keitzak usteta eta zera poa, maian eusiku poa, ikusteta eta ikusti, bai, honek ikusti geitza. Bueno, urdinako so, garbi aurreratu dira markagailuan, baina ez dakit, Enrique, zeuri etzeizun bestaldekoa gustatzen gaixiago. Ni ikustu dute partidu aurrera junez, gorrezek hobeto molduko dila ze. Pelotape gaztauko dira apur bat, eta oine lehelen gotantu dutan atzi indomenite izin dabe, bai, pelotak apurua gaztetan dien, nien hartolak Larra Zabalik egin gotzalapen dut egin.
Eta Enrique bukatzeko, iruditzen zaizu hemen daudenen artean burruka izango daula baiatzen eta bai aurreko kuadroetan, aurtengo binakako nagusian sartzeko? Hori seguru, puestu seguru dauden zenik ez daite papo hongo bat, lehenko maia jokatzeko. Da, aranguren edo darraza baltean do bai, eta ja, bestiek ire batziko alotzen eta bestiek egurre munezkero, bero tak, bestiek bibinilek ez. Daitik gaune partidu die, pentsatu zarren euren artin pike, endize deuna. Ederki, Enrique, mila esker eta segi parti bat gozatzen. Eskerrik asko zegoi, bete besta bat arte. Akine bat urteko lana. Eta oraindik ere eusten dio Enrique adiskideak. Afizionatu mailan oso ospe, haundiko ospetsuen eta lik bat, da Zaldibarko Olazar txapelketa hori, eta urtea azken duen jolen herriz ere, izango da finala Artolaren azken gantxoa ikusteko izango usteko zizkio mandion eta nola ibiliren eta nola joaten nahi den bisak inditu Artolak eta nola iden joaten bisaketara, eh? Nola joan den bisaketara pilota berri honekin uzkaikea Larra Zabal Larra Gora Arroegi Iru eta Zazpi Zazpi eta Huts joan dira urdinak aurretik Lehenbiziko partidan bederatzi eta Huts aurretik joan denak galdu egin du Ez dakit binaka zer gertatuko den Ida baten gainea, eh? Iru tanto gorrik. Lehenengoaz, baina beste biek motxak izan du die. Alere lan asko egiten ari dira, eh? Amar tanto jokatuak eta berreun eta hogeita bat pilotaka da. Sakera askotan arro-arro sakatzen do, inak hartola, baina emakera azpiragoti sakatzen nahi da. Puntoien ezagorri kontutan hartuta. Baina burua esan du hor, Gantxoa. Atzera. Aranguren. Airez. Bikain egin zuen zara. Ezkerrak inor bikain moldatzen da. Olea zere bai, eh? Aranguren. Zazpiter ditik. Gantxoa. Txokura, gaizto. Zer gusturen eman egin dio, nahi? Oso azpitik, eh, bolea? Ondia, eman dio. Zortzi eta iru. Bai, hemen guain sorbaldari eusten dio, posture naturala ez da izan du, eh? Zan nahi dut oso azpiti jo dula bida. Oso beitik. Bolea hori. Bolea do... Zeharka bezala jo do? Ziztu natea den. Larra Zabalen sakea. Txapa gainera heldu. Bederatzi eta hiru. Aranguruenek bi egindako ditu. Galdutako bat.
nagusitzen ari da hartzeko kuadroetan. Bai. Nahi da, bai, eta urdinek ateratzen duen pilotari kanpoti behintzat irripena ematen do zekentxegoa ote den. Seko goa do. Mugitzeko zaitxegoa do eta urdinek ongi eta Morgatxe Barria berak pilota mugitzeko arazo gehi ote dikun pilota. Aurrekoakin nik uste hobekio mugitu dula pilota. Erresago jartzen zela ere bai pilotara. Landi Bartolak. Atzera. Jaso Aitorre. Ona pilotako da. Gainean. Azken unean eskatu dio. Arangurenean, baina lokaldian sartutak zegoen Larrazabal eta kolpea tira egin dio. Laugarren tantua gorrientzat. Gazteari begiratu dio ze pilota nahi du. Eta bera. Uski. Bera. Artola. Morka Etxebarria. Gora. Batera joan da indarkantxean. Hiru galdutako Zornotzarrak. Sakea Gamar, errefera Glau, Ikarren sakea. Aldatu harri izan dugu eta bale, ere, zortzi terdira. Toki txarrera, bintartera, gozatu gabea zen. Artola. Gantxoa. Olea. Ezkerro goma sartu. Zuloa ikusi du eta uraxe baliatzen saiatu da. Iduipena dauke Xaberuan golpea gutxixeago tiratzen ari ote zaion Aranguren, eh? Nik ez dakit bolea hortan sorbalda min pixka bat hartu duen edo. Baina guain aurre hasiera luzen bazter guzitatik naiztun bezala, dominatzen zuen bezala, orain ja aukera daukenen ere golpea gutxixeo tiratzen ote dion, iduitzen zait, ez dakit. Oste tamar. Iñaki Artolaren sakea. Ja, Aitorrek. Oinetara, ostera, ze pilota eraman duen.
Aitorrek ere zaila. Txokoa! Zeinen ederki mugitu eta bukatu. Bai. Ikusteko izan da. Iker Larrazabali oinetara joan zaion pilota hura. Ikaragarri zaila zen. Bai. Alde aldera kolpea tira eta asmatu eta gero Arangurenek hementxe duzu, oso zaila. Arangurenen txokoko hau ere batera erraza ez. Eta gero zoragarri pausatua. 6:10. Zoragarri muitu baita, zoragarri bukatu eta nik uste meritu gehiago dola Arangurenen aurren horitza, hor babile baita. Azkarrik ikusten duna jokaldia eta berari sartu dio hor txokoan. Bakea. Artolak eskatu, aterako du. 303 pilotaka da. Eraman Arangurenek. Luze, Giker. Bizi-bizia. Protagonismo handia eukitzen oain Iñaki Artola, Jokun ere gehiago sartzen eta pilota oso ongi mugitzen. Ontxe bezala esan dira. Pamanoa jo duen. Eta man Arangurenek eta barruan. Sokora, bere burua saldu du, ez du baliatu. Ikerrek. Morga Etxebarria. Gantxoa Larrazabalek. Ibili egin behar Aimarrek, jaso seiter ditik. Aranguren. Arrotu gabea. Ireki bebetik bildu jaso eta deja da haze tanto, haze polike eta oso nekagarri ere bai Larrazabal ara, erasora pasatu da bai, Aranguren bera nekatu oso nekatu da zota mano, erra jo dual ere bolea zongi Morga Etxebarria labur geratu zaio atzeratu Arrazabalen bolea bizi-bizia, eutxi Artolak. Gantxoa. Ongi, Aimar. Eta azkenean, xapaganekoa, eta tantoa urdin. Oso tanto bizia, polita, nekatu dute. Eta nekagarria, behida pilotari. Morga Etxebarria belauniko, Artolare larri, eta Larrazabalere baita Aranguren eixertzea zuzenen. 60 pilotaka da jo dituzte. Eta aulkira datoz bai. Eta guk ere gauza bera eingo dugu etenalditxoa.
Amaika eta sei lan erdietan, lan asko eginda gero, 363 pilotaka da. Gehien Arangurenek, 89. Artolak, 90. Morga Etxeberriak, 89. Larrazabalek, 85. Larrazabalek, 6 egindako, galdutako bakarrarekin, Artolak, 3 egindako eta galdutako bat. Eta lehenengo erdi gogorra, pilotak asko di, Asko dira. Erdi izateko. Asko direnez. Iker Larrazabal. Gantxoa. Ongi. Eroritakoa. Egoki, Oso egoki, bai. Ongi jarri. Eroritako pilota horietan hori funtsezkoa izaten da. Ongi jarri. Azken unera arte zer egin behar zuen ezkutatu. Eta pilotak zekarren indarra baliatuz. Gurpila eta tanto. Gaina bide norabide, bera pixka bat zabal aldera, inklinazio horrekin behintza, eta gero pilota ezkerrea, ezker pareta aldea, bi pareta jotzeko, guzti zen gainatu du. Xamar geratu zaio, baina jaso. Este sake bat. Bederatzi terditik, jaman nagina garrak. Eta Artolaren gantxoa ongi markatua, baina txapara bete-betean. Eta alderik ezin dute, modu esanguratsuan murriztu. Zutxe da bitze. Zazpi eta utxi irabazten hasi dira urdinak. Eta gehien hurbildu direnean ere, lau tantora hurbildu dira, gehiago ezin. Iragarkietara goaz, bere alagaitu zue partida honen bigarren erdiarekin. Amabi eta zazpi. Larrazabal eta Aranguren aurretik berrizko udal pilotalekuko binakako partidan. Lehen bizikoa, lauterdiko promozio txapelketako lehen finalerdia izan da, oso ikaragarri gora beratsua. 9.8 eta 16.2 atzetik joan da. Egiguren eta irabazi egindu, 22 eta 20. Bigarren final erdia, etzi Bilabonako behartzana pilotalekuan, han Baikoko bi mutilen artekoa, Zubizarreta hirugarrena eta Alberdi bigarrena. Pilotak da ederra azkenengo hau. Bai. Tanto ona bi urdinena, hemen keinu honek ere asko baliozu. Larrazabalen keinu honek. Eta gero hor pilotak da aparta. Ikusi do Aranguren berak ere oso aurreatu ez dela Morga Etxeberria. Ezin jaso Aranguren. Aranguren berak eskatu dio gaina, Larrazabaleri, hemen neok, esan ez bezala, baina horrezker pareta jota asko erori da pilota hori. Erruti xamar zeuan Aranguren. Egoan inbehar dugu, ina. Pasatzera, joan da, bazkur orko. Aranguren egetzu
pasatzen pilota hori beste iztotuko zitzaion. Iñaki Artola. Villadoa. Zaio nahi bezala irten. Atzera Morga Etxeberriak. Arki Sotomanoz. Kantxen, etzen erasora pasatzeko pilota hain segur. Bederatzi eta amairu, bueno, zazpi eta utxekoaren ondoren iruzpalau aldiz lortu dute, lautantora jartzea, iru eta zazpi, sei eta amar, zazpi eta amaika, eta orain bederatzi eta amairu, laugarren aldiz jarri dira lautantora, ea orain honetan aldea gare gehiago murrizten dituzten. Gainean, ongi aurratu daba, eh? Eutxia. Gora joan zaio Morga Etxeberriari. Bete-betean goiko txapara. Bai, nahi duipena da pixka bat Morga Etxeberriari eskuinekin puntxu bat falta zaiola, zaiola hoi bezina azkarra ateratzen eskutik eta eta behar bino geixio tira nahi diola golpea. Bakizu eskutik etzaizunen bizi ateratzen, ba, bueno, ba, geixio tira bar diot, baina geixio tiratze horrek, kolpea geixio tiratze horrek bere arrisku gere badikio, eta oain kontan gora joan zaio. Larra Zabal. Aranguren. Aitorri bai, aitorri bizi irteten zaio eskutu. Oso bizi. Eskotan hori izaten da puntu, eh? Xaber, pilotari batek jotzen duen frontesetik nola ateatzen den pilotaka da hori. Aitorri hasieran batez ere ikusi diu. Oso bizi. Eta azkeneko hau ere oso bizi atera da bere pilotaka da hori frontesetik. Hemezortzigarren tantoko etenera arte ez dugu. Besterik egin beharrik, baina Iñaki Artolak aurkien eseri eta Imarri ator esan dio. Partidan sartuta dauden seinale. Eno ba, eren egun Gernikako jaialai pilotalekua mukuru bete zen. Aurtengo neguko lehiaketaren estreinako partidan. Gaur beharrizko pilotalekuaren armaiak gehien-gehienak beteak dira. Etzi Bilabonan giro polita izango dela uste dut. Eta gero mailana, bueno, Etzi Bilabonan promozio mailako bigarren finalerdia. Larun batean maila nagusiko lehenbizikoa Gasteizen Etxeberria eta Peñaren artean eta igandean Eibarko astelenan Altuna eta Jaka. Pablo Berasaluze, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, gira ederra dago gaur berrizko pilotalekuan. Bai, pasadan urtean be partidoak izan ziren da, bueno, gaur baino giro gitxiago, baino gaur egia esan giro polita eta jokatzeko oso ondo. Zenbat
bueno, zenbat ordu eta ordu eta ordu pasaituzu hemen kantxan jokatzen, baina zenbat partidu ikusten ere hemen, eh? Ba, egia esan hemen, ba, hausan berrizko frontoia da ona etorten ginen. Ba, hemengo pelotari danok, ez? Hemen berrizen, ba, bueno, izan gara ja pelotari profesional batzuk. Eta bai, hemen kriston afizioa zegoen lehen, eta pelota eskola be oso ona, eta egia esan, ba, ba oso, oso pozik gaur be partidua ona karteaz, eta bueno, a ber, pelota be gora doan hemen. Asko ikusi dituzu partiduak hemen, ez dakit gaur aurrenengoa bezalakoa asko ikusi dituzu. Bueno, azkenean pelotan nahin beste urtetan danetik ikusten da, ez? Zaila da gaur pasadana, baina, bueno, pelota borobia da, eta askotan pasatzen da, eta, bueno, dago besterik. Pelota ipatu duzu, eta zu ibilizara hemen orain ikusten ari garen partidu honetarako pilotak jartzen. Ez da frontoi erraza, pilotak jartzeko edo? Ba, frontoia nahiko txarra da, ez, pelotak ipintzeko. Nahiko txikia da, eta apurbat pelota lar ipintzen baduzu, rebotera sartzen da entzegidan, eta, bueno, nik uste pelotak nahiko ondo dauzela gaurko partidurako. Bueno, urdinak hasi dira oso nagusi, baina orain ze itxura hartzen dio, ze falta zaionari? Ba, bueno, lehenengotan ikusi da Larrazabalde Aranguren biak oso ondo, baina, bueno, Iñaki Artola nik uste dut oso lan ona egiten dagoela aspaldiontan, eta gaur ikusten da partiduan oso sartuta, eta ondio partidu asko ikusten dut. Eskerrik asko, Pablo. Bale, zueri. Ba, hemen txegitu zue. Pablo kautatutako bost pilotetatik lau. Bestea, Arangurenek darabil esku artean. Eman dio, Artolari. Amarreta masei. Gainean. Eta indartsu. Olea. Beste bat, gerritarako. Arazorik ez. Amurrio barrak. Zuen bat txarra sartzeko. Txokora. Erki Artola. Asiera izan dugu Artola pixko bat otxegoa bino bizi ikusten da, eh? Jokukin ikusten da. Gainera etorri zaio hor, eraman. Aranguren ezkerka da. Bederatzira. Ja. Erantzune. Ja, atzera kateraz. Batere asmatu. Zokora, usgarri eta ia boterik ez du egin pilota. Oso apala behintzat, urrundik egin dago jokaldia, baina... Aitzongi pausatua. Bai, baina ikusgarri dituzai bereziki Iñaki Artolak indun tantoa, eh? Batez ere nondik sartu den, ze posturetan sartu den. Eta sasoia transmititzen bai. Du. Eta atzera, atera, etorriz ere bai, lagunari laguntzera, eta oso urrutitik indako errematea. Berditik. Oso parte hartzaile esan nahi dut, eta sartu denen dena gaina indarrekin indo. Ba, arrapatu du, Larrazabaldatutan, aurrelariek, seina egindako, bina galdutako. Ez
eskatu eta atzeratu errebote ingurura. Ongi, Murga Etxebarria. Aitor berriz ere pilota garbia, eman dio berriz ere boleaz orain Bizkaitarra, eta Jaso. Eta gero txokoa zaintzera ongi abiatu eta ongi eutxi. Ze defentsa lana. Zerbitik ere sartu alegiarra. Atzelariak eskatu arren, Artolak berak Jaso. Sartu horrela. Moztu. Ongi, Iñaki. Txokora. Aranguren. Urrundi baina indarrean, Eutxi Larrazabalek. Sona ezkerrea. Eta man orde Arangurenek. Atzera goian izan da. Hainbeste lan egin eta gero. Ezker orman gora alde egin dio. Lan asko egiten ari da une honetan, bera da pilotakarik gehien jotakoa. Egun da hogeita amadi Arangurenek baino bi gehiago. Pero Larrazabalek egun da mazazpi, Murga Etxebarriak egun da bederatzi. Eta ezin alderik murriztu. Laureun eta laurogeita zortzi pilotaka da, bosteunera gerturatuak jada. Eta oraindik berrogeita bederatzi minutu terdi besterik ez. Eraman, Aimarrek, atzera Arangurenek. Ematen, Aginagarra. Eta ezin, Murga Etxebarria. Indartsu, oso indartsu Aranguren. Berak espero bino bote arroxego indiore bai Murga Etxebarriari eta hor ja deskoordinatu ina bizkaban nik uste. Ba, zazpi eta gutxi irabazten hasi dira eta zazpi tanturen alde horri. Eutsi egiten diote ja norgehiagoka oso aurreratua delarik. Hemezortzi eta hamaika, berrogeita hamar minutu terdi, laureun eta laurogeita hamabost pilotaka da, azken eten aldiragoaz. Hemezortzi eta hamaika, zazpitanto zaurretik, Larrazabal eta Aranguren berrizko udal pilotalekuan. Larrazabalen esakea. Erantzuna. Zorrizi terdira. Gero botez jarri da. Gantxoa. Gatza hundiare du jo gatzen dut. Bai. Asko sartzen jokun, bidea guain ere, eh? Geroritakoa. Ongi. Ikainia, Aranguren behartin ulatzen da. Aimarren eskuinka da, zortzira. Goiak libratu ditu. Atzera Larrazabal.
geratu zaio eta deja da Arki Artola. Oso terdira, oso ongi egin. Bai, jota kada. Ia! Arke ezker zeharra jo duen motz-motzea. Aimar, beste Aimar batek sinatzeko moduko. Bai, bai, gana da, arek ere. Bai, horren meritu edo, xaber, jarrie, baitzegoan larraza bat, talare pasa indo, eh? Pentsatu ez dela, ba, jokoz kanpo harrapatu du lado, ez, ez? Aurkarie jarrita, talare, nola bi urritu du. Ikusteko izan da, begira. Botez joa, baina gantxo baten pareko iruter ditik, hori da, ezkutatzea hori. Bai. Sokakoan, baina indarra hundia eman dio. Zehaztasunean irabazi egiten da noski besoa kakotuta, eta bai. Horrez gain, abiadura ere eman dio, eta txundigarria izan da. Zehaztasunean irabazi, abiadura galdu, baino, kasuntan biek zitu. Abiadura eta zehaztasunean. Sakea, erdi-erdira. Eutsi erangurena. Aurretik ies egindakoetan eta suerte buska bat egin ibili da. Hori kanpora joan zaio. Amairugarrena gorrientzat. Eta berriz hortxe die, eh? Ez du aldeiken osotara urdinek. Berriz egos tanto, tanto pare bat inezkeu jaganen die. Ez du lortzen ja, bueno, ja bautxi da eta behin betiko abantalea do. Indarrean berriz ere Artola. Olea. Oso. Eta tanto. Eman dio. Bai. Gatz ikaragarria eman dio bolea horri. Gantxoari ere asko eman dio eta bolea ere bai. Gainea norabideare ezin hobea. Eta oso motibatuta ikusten da. Ondikin jokatzen. Bueno, berriz ere lau tantora etorri dira. Irura jarriko te oraingoan. Sokora andaranguren iritsi eta efektua. Horre Artola bera, eh? Hau ez da asko zolea. Era malainarra, dikaen. Atzera, jarrita dago, bolea zeutxi bizkaitarrak. Atzera arabarrak. Tanto garrantzitsua da. Bai. Ja, nolako pilota gozea transmititzen duen Artola. Gozea transmititzen duen Artola. Sekulakoa. Eta pilotari bat horrela ikustea, eta gero sasoiak eta laguntzen duenean. Ba, zer esanik ez. Gora. Horain, ematera joan da, erreboteko zuluan sartu nahi izan du pilota, eta sobera esko arrotu du, eta pare bat baditu gisa berean. Gora joanak bat ezker horman, azkeneko hau sarera. Baina graziarekin. Bai. Bosteun eta berrogeita mazazpi pilotaka da. Ba, eta, bueno, gero iduitzen zaitere bai binakago txapelketare hor dau, Xabier, eta Artolatu dik ez dau, sartzen ezpada hor txebehar do behintzat, deusen faltan, ez da guze erabakiko duen, baina txapelketan aurretik ere, ba, bueno, ni hemen neok esan ez eta bai, lauter din esan do, eta gaurko partidun ere esaten nahi da. Dudik egabe. Ari da, bai. Jokoa. Ala. Eta gogoa erakusten.
Larrazabal, espaldian eginik ez du. Galdu dut, ez? Beste sake bat. Eraman Aimarre. Txikitzera joan da. Bai, bai. Oso goitik bera joa eta txapapera alde egin dio. Ama bost eta emeretzi, berriz ere lautan tora. Eterdien bat eta laur denean sartu da. Aukera garri-garria zuen, baina oraingo ez du asmatu. Oleaz Larrazabal. Aranguruenek eskatu eta eutsi. Nathan utzi du hori ere Artolak. Eskinka da ezkerrea. Bozka bar geratu zaio deja da. Baina gero zota baina buskarria. Boste terditik sei terdira. Artola, ja, nioze partio. Aze zartada. Aze zartada. Ikustekoa. Bueno, ba, orain honetan bai, hiru tantora etorri dira. Zer nolako sotamanoa Artolaren. Hori da, erritmo aldaketa. Ikustekoa izan da. Bai, zabalalde. Katza eman bai. Dion. Gerri-gerrian jo. Atzeraka etorri behar izan du Arangurenek eta gainera bazterrari itxatsi ere egin zaio. Intentzio guzikin gaina, Xabier, hor Zabal alden zegoen Aranguren tokie galduta, ez to gozatu eta abai, ez pazo gozatzen hemen txenaiz. Joan Marko zoatzea eta abai, zulu hortxe zen eta horrea seio do, guain, ala, berdozo horrea iotzeko. Eta partiu bere arriskue bado, amasei eta emeretzi, badatoz gorrik eta gero Larrazabal ere ditzen zen eskuine pixko bat ukitxue dote dauken honek eskuine asko erabiltzen do bolea zabat eta beste bino aspalditxoan ez da askotan sartu. Kampora! Hiru tantora jartzea lortu dute baina orain honetan beste gisa bateko jokaldia egitera joan da alegiarra ezkerrez hor saietxetik buruz gein pasatzen saiatu da eta kanpora alde egin dio. Hogei eta masei. Eta tanto garrantzitsua zen. Bai, oso, bai. Bai, zer esan bezala, partidu arriskue guan jiken ikusten zaio, bado arriskue. Ona, sakea, oso ona. Garruan. Aimarrek ezkerrez, astindu baina kanpora. Hemen ze pilokataka da gutxitan, bitanto, eta... Hiru tantora jartzea lortu dutenean. Hiru tabana galdu dute ezkerrez. Txalo artean aterako du azken sakea. Amurri horrak, Artolak erantzun dio. Otamanoa. Galdua oraingo hau. Amazazki eta hogeita bat, ez da oraindik amaitu. Ez da amaitu ez. Ez da amaitu da ez du etxiko. Artolak eta morra etxe barriak. Ola xo, enda partidu guzie, Zazpita huts, eta gero hortik aurra, lau bostantoko abantailakin partidu guzie.
pixko iru tantota etorri, hortxe, baina gero berrize bost tanto, hola xe joan da. Marka gailuri dago kionez partiu guzie. Lehen biziko zati hartan Aranguren jaun eta jabe izan da atzeko kuadroetan, eta zazpi eta huts. Aurreratu dira urdinak. Eta geroztik gala xe, bai. Gusei tantoren aldearekin. Itxi dion sake horrek. Atzera imarra egarki. Kendu. Eskatu egin dio. Bezitu indarra, gaina aurrelari agio du beste sota manu. Kain bat. Ez da horre girearen bilaian. Chokora. Berriz ere chokora. Eraman aranguren bikain. Horre ere sartu, eh? Aimar. Ezker zeharra hartolak. Eta hori larra zabaldi gora joan zaila. Hemen sortzi eta hogeita bat. Eta pilotariak motibatuta askotan ikusi hori ditugu, baina gaur hartolari sumatzen zaio motibazioa, gogoa, gozea, oso noizik eta behin ikusten diren. Baina alaxe da, kanpoti behituta sentitzen da, doezta sentitzen eta ala ikusten eiga. San bezala, hasiera eukitu do hotzagoa, baina gero ja, partiu erdie baino lehen haus, alde guzitatik sartzen hasi da, eta zuk esan bezala, gozea undie ikusten zaio, sasoia transmititzen do. Eta gehiago jokatzen duen atzelari aurkariaren aurkariari aurre egin behar izan eta ez da erraza, pilotakadari gehien berak jotzea. Baina abaxe da, hartola da pilotakari gehien jotako agunean eta egun da irurogeita amasei Arangurenek zazpi gutxiago, egun da irurogeita bederatzi Larrazabalek, egun da berrogei eta Morga Etxebarriak egun da hogeita bederatzi. Alegia, hartolak Morga Etxebarriak baino hogeita amazazpi pilotakada gehiago ditu jokak. Oitan ikusten dio Larrazabaleri. Berroita zazpi. Songi sartu da partidun, tanto bikainek ere inditxo. Lehen apiatzen una eskuine biskan bateren bat ukituta odo ote daukan. Pilota ateratzeko garaien eta bat eskuan gozatzea eta kosta egin zaio eskua garbi sartzea. Eskua ongi dozonen normalen eta konfientza baldin mazo garbi sartzea, baino iduitzen zen erdi zeharka sartzen ote dion pixko bat. Toi askotan izaten da min edo oinaze pixka baten sinale. Zatik. Hartola, hain honetan bi tantora jarriko ote dira ba. Iaso Aranguren. Gantxoa. Arruan da. Morga Etxebarriak zortzira. Gainera etorri zaio. Atzera Hartola. Gantxoa. Eramanik errek. Eta ordena eginda zuela pilota garbia galdu. Bere lekutik atera du Larrazabal eta zulo hundia geratu da. Beretzat ere etzen erraz-erraza. Bexamarretik joa beharrekoa zen eta. Baina bukatu egina izan du eta txapapera alde egin dio. Hogeita bi eta amazortzi. Galdua, baina graziarekin galdua. Bai, hau eraman duna zaile, Larrazabalek ere pasatako pilota zen, eh? Eta hor zuloa ikusi du. Bai. Eta erdi bolea, erdi eskuin gantxo. Oso behan zen boleaz jotzeko ere. Eta erori egin zaio pilota. Baina partida
benetako ikusi dugu, eh? Bai. 624 pilotaka da jo dituzte Abel. Benetako partida izan du da bai eta batez ere ritmo aipatuko nuke, eh? Esan du berrizko frontoi bildua dela, frontoi txikiagoa da, pilota geretzien, pilota bizik, frontisetik irtera dauke eta erritmo nik uste jendeagan iritsi dela. Artolak 9 egin eta 6 galdu, Larrazabalek 6 egin eta 4 galdu. Airez 5 alegiarrak, 4 amurriarrak. Moztuta bina egin dituzte aurrelariek. Bi paretaz bat Artolak. Atzean egindako bat ere izan du. Morga Etxebarriak eginik ez, galduak 6, Arangurenek 4 egindako 5 galdutako. 624 pilotaka da. Gehien Artolak 140, gutxien Morga Etxebarriak 130, 50 pilotakaren aldea azkenean. Bien artean. Ordu bete eta 8 minutura gabe amaitu dituzte lanak. 22 eta 18 amaitu da partida. Ba, lenda bizikoa. Oso gora beratsua. Erotzekoa izan da, gaur markagailuaren gora beherak sekulakoak izan dira, oso gutxitan ikusten direnak. Bigarren honetan berriz, 7 eta 8koa hartu dute, eta handik aurrera, gehien gerturatu direnean ere azkenean irutan tora. Bai, alaxe da, eta nik uste hasiera izan du dela, ez? Klabetako bat edo bueno, pausoi garrantzitsuenetako bat, Larrazabal eta Aranguren entzako. 7 eta 8 hasi dira, eta hortik aurrera, ja partidu berdinduko ikusi du. Eta hortxe joan di irutantora, bostantora, bino beti markagailu horrekin aurretik. Eta nahi pertsonalki gustatu zei batez ere esan bezala, batez ere, ba bueno, erritma hundien jokatutako partidu izan du delako, eta beti bizitasun horrek ere pilotazalea ba, erakartzen du. Bueno, gaur domusantu egunez berri zen izan gara, eta gero haze asteburua daukagun, Abel. Bai. Ostiralean, Bilabonan, lauterdiko promozio mailako bigarren final aurrekoa. Egigurenek aurkaria behar du. Zubizarreta edo Alberdi bigarrena. Bueno, nik uste favorito Zubizarreta izanen dela. Nei dituz guain artikusi duen pilotaririk onena izan du delako, baino tentsioa tarten izanen da, final erdi bat da, Alberdi berak ere bak abiadura ematen dio pilotariri, pilotari deserosoa da bere aurka jokatzeko, beraz favorito Zubizarreta, baino dudik ez da bai ikusteko partidu, Eta gero, larun batean, ja maila nagusiari dagokionez, lehendabiziko final erdia, Pello Etxeberriak eta Peña bigarrenak. Bai, oire ikustekoa. Bai, horixe. Gazte beitik datozena, favorito nik uste Pello Etxeberria izanen dela, baina gero beste gauza bat, Gasteizko hogeta, okerrezpan hau frontoi azkarra, ez erasorako barrik defentsarako ere, frontoi zaila dena, beraz iduitzen zait Pello Etxeberria aterako dela favorito bezala, baina Jonander Rabiadura ere oso kontutan izateko izanen da. Eta igandean, Eibarko Astelenan, Jaka eta Altuna. Bai, Altunan esperoan dena pixka bat, ez? Haberze, ematen do, ba, ingurutik entzuten dituen albistek, nahiko ezkorrak bezala, Xabier, baina ez dakit, itxoingo du, espero dezauna noitea, han baldin badau, ongi daulako da, ez da guaitzakirik, eta ongi baldin badau, nik uste favorito, Jokin Altuna izanen dela. Bueno, mediku, fisioterapeuta, masajista, ez du laguntza faltarik, baina ez dakigu ba, ezker beso hori errekuperatuko den, datorren igandeko finalerdi garrantzitsu, agitz garrantzitsu hori jokatzeko Altunak, bueno, ostiralean egingo du proba eta ikusiko dugu ze nolako sentsazioak dituen. Eta bestalde, gogora ezagun, Altunak jokatzerik ezpalu, finalerdi aldatu egingo litzateke, baina ezkinateke, alare finalerdiri gabe geratuko. Multzo horretan urrengo geratutakoa sartuko litzateke, eta hori Iñaki Artola da. Behin final batean sartu eta jokatu gabe geratu zen, eta aurten berriz ba, gerta daiteke, ezken ugena inoski inorkeztu alakorik nahi izaten, baina aurten gerta daiteke berez kanpoan geratuta finalerdia jokatzeko aukera izatea. Lehengo igandean partida intensitate handikoa, estua, gogorra jokatu zuten Peña bigarrenak eta Artolak, ba, partida horren zati eder bat ikusi ahal izango duzu orain, 8 bitarte. Ostiral arratsean, gogoratu, 9 eta 4 denetik aurrera, Bilabonan izango gara. Bien bitarte, izan ongi. Ongi izan.